Bueno, ordua denez hasi ingo gara. Arratsaldeon, eta eskerrik asko, gaur egiten duen eguraldiagatik hemen egotea meritua da. Orduan, asko eskertzen dizuegu, nik eskerrak eman nahi dizkizuet udalaren izenean, Euskaltzaindiari ere eskerrak eman nahi dizkiot. Eta besterik gabe, Roberto González de Viñaspre aurkeztuko dizuet, uste dut ez dela oso beharrezkoa, baina bueno, hori egitea tokatzen zait. Roberto Euskal Filologian lizentziatua da. Bai. Bueno, lizentziatua da. 2018tik aurrera Euskaltzain osoa. 17tik aurrera Euskaltzaindiaren Arabako ordezkaria. Gasteizko toponimia lan mardularen zuzendaria ere izan da. Euskaltzaindiaren onomastika batzordeko burua, eta batez ere laguna da, hori da importanteena. Orduan, besterik gabe, ez dut uste luzatzea merezi duenik. Ordubeteko hitzaldia izango da, gutxi gora bera, eta gero bukaeran, galderarik edo egin nahi baldin baduzue, mikrofono eskatu, grabatuko dalako, eta orduan galderak grabatuak izateko mikrofonotik hitz egin behar duzue, eta besterik gabe, zurea da hitza, Roberto. Eskerrik asko, Raquel, eskerrik asko guztioi, esan bezala, gaurkoa bezalako egun batean, seguru nago, aktibitate mordoa eta erakargarri asko daudela gaurko egunerako, eta hala ere aukeratu duzue, ona etortzea, eskerrik asko. Bai. Labur esango dut, nik, zutik etzeingo dut, bai. Kontua da, ez dakit, Euskaltzaindiaren barruan badago Euskararen historia soziala izeneko proiektu handi bat, horretan Mikel Zalbide ibiltzen da batez ere, eta kontua da, aitortu behar dut, gaurko honen inspirazioa edo hartu nuen Mikel Zalbidearen hitzaldi batetik. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina bestela interneten sartu eskero, hor Santelmo Museoan eman zuen berak hitzaldia duela urte bete, karo, kasu hartan titulua zen Euskara Erdarak Donostian kale eta zelai lehen eta orain. Kale eta zelai Donostiak ere bere harresiak zituen, gauza bera da. Ordan, berdin-berdinez izateko titulua nik pixkatxo bat aldatu dut, baina kontu bera da. Saio divulgatiboa izango da gaurkoa, beraz gauza batzuk, gehiago, gutxiago, ezagunak izango dira, agian ez, eta abar. Arazo bat daukat, eta aldez aurretik aitortzen dut. Ordu bete, gutxi gora bera, baina ordu bete daukagu honetarako. Ibili naiz kamusten, ibili naiz laburtzen. Ahal dudana egingo dut premisa batekin, eta da zuekiko, denborarekiko eta zuekiko errespetuagatik. Bale? Abisuare eman dut, 10 minutu faltan direnean, abisatu, ia maniobratuko dut beharrezkoa izan ezkero. Eta, orduan pentsatu dudan izan da, nolabait ikusiko duzue, nahiko harin edo pasako gara, batetik bestera, beraz zertzeladak izango dira, mezu konkretuak, baina denek osatuko dute, hauek teselak balira, demagun, simila, zilegi bada, ia osatzen dudan, asmatzen dudan osatzen, mosaiko, txukunantzekoa, bai? Pixka bat, azkenean pieza guztiekin, ikuspegi bat emango diguna. Hori da, asmoa, dudan asmoa. Eta gero bestea da, nik ez dakit titulu honekin edo gehiegizko espektatibarik sortu dudan. Nire asmoa zen espektatiba sortzea, baina ez gehiegizkoa. Gero hortik etorri daiteke gero, baina hau zen, nolabaiteko zapustea. Ia ez den horrela. Beraz, aurrera goaz, hitzaldiaren nondik norakoak. Ikusi, Gasteizen sorrera, agerpen dokumentalak, Euskararen foku berritzailea, Gasteiz, Euskara gaztelania, lekukotasuna, Gasteizko beste hizkuntza batzuk,
erromantze autoktonorik Arabako lautadan, aipatuko dut. Eta, euskararen gainbehera, eta, pixka bat, urrenkera kronologikotik joango gara, baina beste batzuetan ezinezkoa da. Osea, aria ezin daiteke beti kronologikoa izan. Beraz, jauziren bat antzemango duzue. Aitortu behar da, hizkuntzaren eta euskararen historia soziala egiten denean, eta gaurko hau hildorretatik doa, historia dago bertan. Hizkuntzaren historia, baina hizkuntza uztartuta dago, jendearen bizimoduan, mendez mende. Orduan, eta bada, nolabait jakintza eremu auxiliarra, lagungarria, historia, eta aldez aurretik ja esango dut, hainbatetan kontu historikoetarako batez ere, ez bakarrik, baina nagusiki iturri hauek baliatu ditu dela. Guazen orduan denboran atzera, eta Gasteiz biztanlegunearen sorrera. Hemen arkeologiaren eskutik goaz. Arkeologoek, historialariek, zidatzi duten, bakizue, azken urteotan, batez ere hor, Santa Maria katedralaren inguruan, induzketa handiak, eta esanguratsuak egin direla, eta hortik ondorio estatutako zer batzuk. Hau da, Gasteizko, Bilasus, hau da, Muñoaren gainean, hor dago jatorrizko Gasteizen gunea, konstatazioa da, 7. urtetik aurrera. Agertzen direla, esan edute, estrukturak eta adierazten dutenak hor nolabaiteko, bizigune bat edo, egon dela, gero iraunkortasuna eduki duena, mendetan zehar. Esaten dute, hor 10. mendearen erdialdean, hasten dela nabaritzen, baduela garrantzi bat, baina beti ere herrixka batez ari gara. Gaurko ikuspegitik oso jende gutxikoa, hori ikusiko dugu orain zerago. Gero esateako, la aldea ya cuenta con un urbanismo bien vertebrado sobre el trazado de al menos 2 calles, baina la aldea. Osea, pentsa dezagun horretaz ari garela, herrixka batez. Gasteizko lehen harresia, garbi dago, Bilasusoko Muñoa inguratzen duen harresia. Hor argazki horretan dago gutxi gora bera markatuta, eta hor, Azkarate Solaunen zerek aditzeraman zuten, uste orokorra zen, harresi horiek eraikiko zirela, foru gutuna jaso ondoren, 1181 urtean, Nafarroako erregeak foru gutuna eman zuenean. Arkeologiak diosku pixka bat lehenago eraiki zirela. Noi zehazki, 11. mendearen bukaera horretan, 12. mendearen hasieran, hor nonbait, baina hor sortu zen lehenengo harresia. Eta gero Gasteizko 2. harresia joan zen eraikitzen pixkanaka mendetan zehar. Hor ikusten dugu lehenengo, hau nola da bil, ez da agertzen ez? Ez, parkatu, nahazten ari naiz. Esan nahi dut, ikusten duzue hor irudia, eta hau mendebala da, Orduan hori da eraiki izan lehenengo A-fasean edo, Mendebaleko magalean, Muñoaren magalean, San Miguel parrokiaren inguruan, 12. mendeko azken erenean edo, eraiki izan, erantzi zitzaion harresi zati hori. Eta ondoren B-fase batean, ekialdeko magalean, San Francisco monasterioaren elizaren inguruan, hor ageri den urte horren, gutxi gora bera, San Francisco monasterioa, eta eliza, bakizue, hori eraitsi zela 20. mendean, 1930 urtean, baina ordura arte hor zegoen. C-fase batean, iparraldeko magalean,
13. mendearen amaieran edo hor nonbait. Orain arte arkeologiaren eskutik ibili gara gehiago, hau esateko, oraino, baina orain ja hasten gara idatzizko iskribuetatik, dokumentazioatik ere tiraka. Bueno, hau noiz eta aurten oso ezaguna da, ez? Reja edo Golde muturraren dokumentua. Hor ikusten duzu goian, 125. urtekoa da, baina kontuan hartu behar da jatorrizko dokumentua galduta dagoela. 19. mendean edo desagertu zen. Eskerrak 1185. urtean kopia bat egin zutela, Bezerro Galikano esaten zaiona, letra motagatik, eta hori kontserbatzen da, baina berez lehenengoaren kopia da, bai? Bueno, eta hemen orduan ikusten da Araba barruan eta marra horien barruan ze eremu geografiko hartzen duen, bai? Horrek dokumentuak. Bide batez esan da, Mitxelenak ja bere denboran idatzi zuen dokumentu honen bitartez garbi ikusten duela ja garai hartatik nolabait bi eremu linguistiko garbi samarrak daudela Araban. Pixka bat hemen 19, 20, 21, 22 hor erromantzea da nagusi, ia erabat. Gainerakoan euskara da nagusi erabat, eta bai, hor egon daitezke, jakina, mugak sekula ez dira finfinak, bai, dena ez da zuri beltza izaten. Orduan, hor kontaktuko elkarukituzko eremuak ere badaude, erromantzea, euskara, eta abar. Bale, hortxe duzue, esaterako argazkia, eta hemen nonbait, hortxe goian, Malizaeza, 22 reja. Dokumentuan aipatzen da. Eta Malizaez hori da, zan merindade bat, edo erderaz alfoz bat esaten dana, eta guztira, beraz, hori ordaintzen zan, orduan, esaterako hor herri batzuk aipatzen dira Malizaez horren barruan, eta batzuk, esaterako, horiek destakatu ditut gero esango dugunagatik. Armentei, hori armentei, armentegi, armentia da, 3 reja. Lasarte, 3 reja. Gasteiz, horrela idatzita, 3 reja. Berrostegi eta esaterako 2. Esan behar da, hor 300 herri pasatxo agertzen dira, Arabako herri pasatxo agertzen dira dokumentu horretan. Gehienetan ordaintzen zuten reja bat. Horrek esan nahi zuen, eta badakigu beste motibo batzuengatik, reja bat ordaintzen zen 10 bat etxe, zirenean. Orduan, bueno, Gasteizen beste horietan, 30 bat etxe egongo ziren. Baina, importantea da, ze, honek ja erakusten digu argi eta garbi, hemen, baina ez Gasteiz bakarrik, Armentia, Lasarte, Berrostegi eta, inguru honetan populazio gehiago zegoela. Bai? Bueno, Gasteiz izenaren lekukotasunak. Hau oso ezaguna da, Gasteizko Foru Gutuna, urte horretakoa, Keantea, Bokabatur, Gasteiz, bai? Osea, forua ematen denean, garbi esaten da, aurreko izena Gasteizan, orain, Nova Victoria, zera. Baina lekukotasun gehiago daude, hau aipatu duguna, esan da dago, gero esaterako, eta beti ere orduan hau eta hurrengoa dira, Foru Gutunaren aurrekoak, hau ere agertzen zaigu Donemiliagako Berriosako San Millanek monasterioko kartularioan. Eta orduan hor, zenbait ondasun eman zitzaizkion Donemiliagari, eta Lasarteko monasterioa eta beste ondasun batzuk. Lasarteko monasterioa dioenean, ulertu behar da, Lasarteko Eliza. Ez monasterio bat, bai. Eta hor fidator edo berme maile bezala agertzen da Álvaro González de Gasteiz delako bat. Beste urte horretan, hau ere Armentiako San Andres Elizan, hor ikusten duzuena, herri batzuk aipatzen dira, Armentia ingurukoak,
Eta hor, beste batzuen artean, Gasteiz berriro agertzen da, bai? Esan dezagun bide batez, Gasteiz agertzen dela zerrenda hauetan, beste herriekin batera, ez bereziki nabarmenduta. Eta gero, askoz beranduagokoa da, Gasteiz, horrela idatzita, nabarmen beranduago urte horretan, Gasteizko kontzejuaren akta liburu batean. Bien. Gasteiz izenaren esan nahia, hau ere, pentsatzen dut, dagoeneko jakina dela, baina zenbait hipotesi, kontrajarri, desberdin eman izan dira. Gaur egun esango nuke aho bateko iritzia dela, edo hala uste dut nik, Gasteiz horretan dagoela gazte pertsona izena, bai? Euskarazko adjetibotik datorrena, bai? Eta gero, bukaera hori hainbatetan agertzen da, azken batean, la propiedad, gazte delako batena. Gaur egunean, igual pentsatu zego, baina gazte, pertsona izena, solako gauzak normalak ziren. Begira, esaterako Herriosan, urte horretan, Dominiko Gaztea agertzen da. Gaztea hor ez izena da. Nafarroan, pixka bat aurrerago, Gaztea Sanz. Hor Gaztea ez da ez izena. Pasatu da ez izena pertsona izena izatera. Eta gero, hori izan norabidea, eta gero deitura izatea, adibide bat. Baltza, deitura existitzen da. Baltza, jatorri izan ez izena. Gero, pasatu zen erdiaroan pertsona izena izatera. Eta pertsona izena izatetik deitura izatera. Eta horrela geratu zaigu. Eta hori bezala beste adibide asko. Gasteiz mendebaleko euskararen foku berritzailea izan zen hor nonbait. Tesi hau, edo hipotesi hau, edo ideia hau garbi kaleratu zuen lehenengo Koldo Zuazok, 2010 urtean, eta esango nukenik hori ere neko aho bateko iritzia dela, egiantz handikoa dela, bai? Eta horre gero ikusten duzu beste liburu bat, hori 2022koa da, Eneko Zuluagarena, bere doktoretza tesian ere, heltzen dio horri eta abar. Mendebaleko euskararen ezaugarri zaharroien artean, batzuk daude, bat da A gehi A, ea, disimilazioa. Zuluagak dio 10. mende inguruko berrikuntza, bai? Eta gauzea, hor, haulako adibidea jarraitu danean, horiek hartuta daude Nikolao Landutxiren hiztegitik. Aipatuko dugu gero, jakingo duzue behar bada, hiztegi hori 1562koa edo dela, eta euskarazko lehenengo hiztegia da, eta Gasteizko euskara jasotzen du. Eta orduan, hiztegi horretan gauzea agertzen da. Gaur egunean, Bizkai osoan, Oñati aldean eta hainbat tokitan den bezala. Hau da, mendebaleko euskaran. Edo kontestu batzuetan txistukarien palatalizazioa, aitza, aitzaren ordez, atxa, edo elizaren ordez, elexea. Karo, elexa, eta kasu honetan gauzea bezala, elexea. Edo aldaera lexikoak, baltza, eta baltzatik balzitu. Batuan eta beste hainbat tokitan beltztu esaten dena, bai? Edo gauza barria, eta olakoak. Orain uste dut trukoa ikasi dudala, bale? Ondo. Orduan, Koldo Zuazoren liburuan, berak esan zuen, ikusita gero alako berrikuntzak geografikoki nola zabaldu ziren Bizkai osoan, Gipuzkoako zati handi batean, baina gero Errioxaraino, Nafarroako Mendebaleraino, Burgoseraino, Belorado ingurua eta abar. Orduan, hace improbable que su origen se halle en Bizkaia, eta hortik, beste erdigune bat beharko luke, beste erdigune geografiko bat. Eta, esaten du berak, Gasteiz es el enclave más importante del área occidental, capaz de difundir las innovaciones en un dominio tan amplio, orduan hortik hasi zan, eta gero garatzen, urrengo liburuetan, eta... Bale. Ondo, esaten dute, aho bateko iritzia da, eta ni ere horrekin, nik horrekin bat egiten dut, baina bururatu zitzaidan ben ñabardura bat sartzea.
hemen duzue Toponimia de Vitoria, 3. liburukia. Liburuki honetan, hau Ubarrundia zan hor dagoen bezala, egin nuen sarrera bat. Eta sarrera horren barruan, halako zerbait esan nuen. Gasteiz no tenía una población con masa crítica suficiente para ser por sí sola, hori azpimarratu nahi dut, un foco de innovación e irradiación dialectal. Lehen ikusi dugu, 3 reja zituen, garai hartan, beste, etzen gutxi, baina 3 ziren. Otra cuestión es la influencia sociocultural, económica, también lingüística, que haya podido irradiar Álava, no solo Vitoria-Gasteiz, y en gran parte a través del pasillo de Ubarrundia, hortik Legutio, Otxandiora pasa, Durangaldera jaitsi, Durangaldetik Gernika aldera, komentzimenduare da, ez nire bakarrik, jakina hau ez da nire zer bat, hain zuzen ere, iparralderantz hortik zabalduko zirela halako berrikuntza ugari. Baina, bueno, nire nabardura zan, hori, nik, Gasteiz fokua izatea ez, Gasteiz barne zegoen eremu geografiko bat, bai, bakit nabardura dela. Gero Eneko Zuloagak idatzi zuen, eta hor, buelta batzuk ematen dizkio, nik esandakoari, eta azkenian ondorioztatzeko esaten du, neuk ez dut ikusten Gasteiz, baino edagune errazagorik mende hoietan. Kontua da ni ados nagoela horrekin, nik bakarrik diot, baina ez Gasteiz bakarrik. Gasteiz barne zegoen eremu konkretu bat. Ez du bestelako garrantzirik. Beste hizkuntza batzuk, gero, ikusiko dugu euskara, gaztelania, jakina horiek dira hizkuntza nagusiak. Baina, karo, beste hizkuntza batzuek ere eduki dute beren esparrua. Hizkuntza batzuk igual idatziz bakarrik erabili dira. Kasurako latina, eta baita liturgiarako, funtzio sakroetarako, baina, karo, gero administrazioaren hizkuntzare izan zan forugutuna latinez idatzita dago. Nafarroan, hau Nafarroako erregeak eman zuen, baina Nafarroan ere halako latina erabiltzen zan, askotan horretarako, edo bestelako erromantzeak, prestigioa zutenak. Gaskoia, Nafarroako erromantzea bera, eta kontua da, euskara etzela, eta oraintsu arte ez dela administrazioko hizkuntza izan. Bai? Zan lagunartekoa, etxekoa, eta, mesatarako eta instrukzio erlijiosorako hizkuntza, eta kontestu horretan ulertu behar dugu. Gero, de facto, latinez dago hori, Gasteizkoa, baina gero beste dokumentazio gehiena, ja daukaguna hortik aurrerakoa Araban, Gasteizen, ia dena gaztelaniaz dago idatzita. Zer agertzen da oraindik ere, Armentiako kolegiataren inguruan sortutako dokumentuetan agertzen da latina. Baina, gero, kontu geopolitiko bat, ere kontuan hartu behar dugu, eta nola pasatu zen Araba, Gasteiz, pasatu zala Nafarroako erresuma izatetik Gaztelako erresuma izatera. Hori izan zen, Gaztelako armada sartu zen, hor, 8-9 hilabeteko setioa egin zuen, ikusi ditugun arresi hoien inguruan, hor txegon zen, Gaztelako armada azkenean men egin arte. Hori beste historia bat da. Baina, kontua da, berez, ordurako lehenago ere, gaztelania prestigioko hizkuntza zen. Baina, gaztelara pasatu zen momentutik, nabarmenago. Horregatik, administrazioko testuak eta maila batekuak gaztelaniaz daude. Araban, Gasteizen, eta hebraiera. Hor, arresi barruan judutegia zegoen. Noiztik, juduak noiz atera ziren Judeatik, baina noiz etorri ziren gurera eta Europako txoko honetara, seguru dakiguna da, Gasteizko judutegi kalea sortu zela 1956 urtean.
bai? Lehenagotik egongo ziran? Bueno, juduak giro urbanoan egoten ziran ia beti, badira salbuespenak, Gebarako juduen kasua dago, eskara hortik joango, baina bestela judutegi nagusiak Araban zeuden, Gasteizen, Agurainen eta Trebiñun, Trebiñuko herrian. Hau da, Arabako 3 herri nagusietan, bai? Gero, beste salbuespenen bat, baina nagusiki hori. Orduan, judutegia, hemen, kalkulua egin du Ernesto Garziak, eta esaterako esaten du, urte horretan, zenbat judu bizi ziren Gasteizen. Harresi barruan, 4.500, 5.000 gehienez pertsona bizi baziren, 300 bat gutxienez juduak ziren. Bazan kolektibo bat numerikoki garrantzitsua eta jakina, bestelako garrantzia zuena. Gasteiz, bakizue, Gaztelako erreinutik bota zituztela juduak urte horretan. Justu, hilabete gutxi batzuk lehenago, akordio bat egin zuten, judutegiko, agintariek eta kontzejuak, eta hor duzue, facian, gracia, donación, del campo en territorio de la dicha judería que dicen Judemendi con todas sus pertenencias. Judemendi, Judimendi, mendean Judizmendi zabaldu zen, zorionez ja hori, hori deformazio bat da, Judimendi, eta ofizialki Judimendi da, eta ondo dago, Judimendi. Baina gero, esan nahia Judumendi. Eta, hemen labur-labur esan da, ze gertatzen da. Karo, judua, Mendebaleko euskaran, ere hainbat tokitan dokumentatuta dago, judegu hitza. Bai? Judu, esateko. Eta orduan, karo, judegu, bokalarteko G hori erortzea, gauzarik errazena da, judeo ere esaten da erderaz, eta orduan, judemendi hori, hori dator judegu horretatik. Beraz ez da deformazio bat, bere logika osoa du. Baina, guri geratu zaigu judimendi bezala, eta ondo dago. Bai? Hebraiera biz. Karo, bota zituzten juduak urte horretan, gehienak Nafarroara joan ziren, bide batez esan da, baina handik 6 urtera Nafarroatik bota zituzten. Ordurako batzuk Nafarroara joan ziren eta beste batzuk geratu ziren Gasteizen. Horretarako apostatatu egin behar egin zuten, hau da, beren fedeari uko egin, eta kristautu formalki behintzat. Hor familia bat zegoen, gero karo, Sánchez de Bilbao deitura edo hartu zuten, horiek Aiztogile kaleko Kordoietxean bizi ziren, jatorriz juduak. Gasteizko, hor duzue, aberatsenak, seguru asko, bai? Eta, hori artilearen komertziotik, eta abar zetorren. Ze gertatu zen, joan ziren juduak, kristautu zarete, baina handik berehala inkisizioa sartu zen. Baina jarraitzen duzu zuen lehenagoko praktikekin, eta zigorra eta, ikaragarria, nire ikuspuntutik. Eta orduan, halako prozesu judizial batzuetatik badugu berririk, pixka bat jakiteko. Eta batean, urte horietan da, egon zan denuntzia bat. Bati, Pedro de Bilbao, familia horretako bati, aurkitu zizkiotelako 5 libros escritos en hebraico. Eran de física, que quedaron de su padre, eta claro, ja, hebraieraz idatzita egote hutsa, ja, zan, zigortzeko, eta serio zigortzeko modukoa. Baina, honekin zeateratzen dugu, judu horiek, hebraiera
liturgiarako hizkuntza sakro bezala zeukaten, osea, ez omen zuten hebraiera hitz egiten, baina idatzi bai, testuetarako, sinagoga horrela, en fin, otoitz egiteko, eta beren liburuak hebraieraz zeuden bazekiten irakurtzen eta ulertzen, baina etzan eguneroko hizkuntza. Eta ikusten duzue, bazeuzkaten hebraieraz idatzetako liburuak. Eta gero beste behin, hau izan zen beste, familiardako beste batekin, Erriosaldera joan zen Sánchez de Bilbao leinu horretako bat bere morroiarekin. Eta morroi horrek salatu zuen, esanez, bidaian bizitatu zituztela bere familiakide batzuk, eta horiek ere juduak zirela, eta, ordan deklarazioa egin zuen morroiak, eta araz esaten duen. Una vez yendo camino este testigo, habiendo pasado un río, dolíale el vientre a este testigo. Edíxole en vascuence, morroiak Sánchez de Bilbao horri. Díxole en vascuence que juraba, hortxe daukazuena, bai? Eta, karo, por aquello, apeose su amo, karo, ulertu ziolako guztiz ondo euskera zer esan zion, ediole de coces diciendo que Hau da, juduen artean ere, gutxienez, literalak izango gara, euskera ulertzen zuten. Bai, datu bezala. Gasteizko Harresi barruko kanpoko populazioa, ideia bat egiteko. Harresi barruan, hau da, gune urbanoan, zenbat jende bizi ziran, 4.500, 5.000 inguru, baina inguruko herrietan beste horren beste. Guztira 9.000, 10.000 bizi lagun, bai? Erdi-terdi. Baina, karo, nesta harresi bat egon tartean, harremana zan oso hurbilekoa. Hor daukazue jarrita, esaterako inguruko herrietako soroak, zelaiak eta ziren, jabeak ziren Gasteizkoak. Batzuetan, herri horietatik Gasteizera bizitzera joandakoak eta abar. Baina esan nahi dut, beraz, oso harreman estua zegoen eta hizkuntza aldetik ere behar zuten hizkuntza berean hitz egin. Oso azaletik ari naiz, barkatu, baina eske bestela. Gero esaterako, 15. mendeetan, baziren Gasteizko hiriko eliteetan emakume euskaldun bakarrak. Honek esan nahi du, familia horietan ere, jakina, emakumeek ez pasekiten gaztelaniaz, euskeraz baino ez pasekiten, etxeko hizkuntza euskara zan. Edo euskara, nagusiki, ez dela ez zuten ulertuko. Esaterako, Maria Pérez de la Zárraga. Hau zen Diego Martínez de Álava delakoaren izeba. Eta Diego Martínez de Álava izan zen nor eta Arabako diputatu nagusia. Maria Pérez de la Zárragak etzekien gaztelaniaz. Prozesu batean deklaratu behar izan zuen, eta hor dago jasota. Las más cosas non le entendía porque non sabía esta que depone castellano. Baina, gero aldiz badugu beste lekukotza bat, eta hemen ikusten dugu beste prozesu batean, Diego Martínez de Álava bera agertzen da. Eta kexa egiten du horrek. Esaten du, berak ez dituela ulertzen bere amaginarrebaren hitzak. Zergatik, amaginarrebak, Maria Vélez de Larrintzar horrek, euskeraz egiten zuelako, y porque non sabe la lengua. Harrigarriare bada, familia barruan ere, eta esatea, ez dakit. Erositako presioan hemen dago. Gasteizko eliten formazioa, euskaldunak orduan ziren, baina, klaro, kanpora begira bizi ziren, normala den bezala, merkataritza, eta gaina merkataritza egiten zan gero Bilboko portuetatik eta Flandriaraino, Frantziaraino, eta gaztelarekin zeresanik ez, artilea tartean, orduan, alzutenek bidaltzen zituzten semeak, jakina, ez alabak, hau matiz bat da, semeak, izan ezkero bidaltzen zituzten ondo ikastera. Eta asko
Salamankako unibertsitatera. Eta hori zen hiribarruan, baina hiribarruan ere, eta segurazko numerikoki gehienak izango ziren, herri zehea bizi izan. Gremiotako kaleetan, artisau merkatari xumeak, morroin neskameak, hori masa euskaldun elebakarra zan. Nondik elikatzen zan hori? Inguruko herrietatik. Inguruko herriak elebakarrak ziren nagusiki. Gasteiztik Iragandako bidaiaren lekukotasunak dauzkagu, hauek ezagunagoak dira. Andrea Navallero, Veneziako enbesadorea pasatu zen Gasteiztik urte horretan eta idatzita utzi zuen. En Vitoria se habla castellano. En Vitoria esan nahi du hirian, harresi barruan. Pero entienden el vascuence. Y en los más de los pueblos se habla esta lengua. Eliteak ere elebidunak zirela, esaten ari da. Bai? Gero, pixka bat beranduago urte horretan, horrek daukazue, Giovanni Battista Venturino, honek dio, Gasteiz, se advierte que las personas del pueblo hablan vizcaíno o vascongado, lengua muy difícil de aprender, bide batez esan da. Si bien los nobles hablan castellano con toda claridad. Claro, eta euskara ere bai, kasu gehienetan. Hor lehen aipatu dugu Landutxiren hiztegia, Landutxi hau, ez dakigu zergatik, baina bere aginduz eta informatzaile batzuk hartuta Gasteizkoak, hartu zuen Nebrijaren hiztegia eta hitz batzuk kenduta eta hola, informatzaile batzuekin jaso zuen eta osatu zuen horrela bere hiztegi hau. Espainiako Biblioteka Nazionalean konserbatzen dagoen ale bakarra. Eta hor, hau kuriosidade moduan, zapateria hitza. Eta eman zuten zera, zapateria gauz asko izan daiteke. Zapateria, zapatak egiten diren tokia, edo denda, edo saltzen diren tokia, ez dakit, adiera desberdinak egon daitezke. Emandako erantzune izan zen, zapatari kalea. Zapatari kalea, Gasteizen dagona, zapateria. Pellejeria, gaurko edegile kalea, korreria. Bai, hori izan beste izenetako bat. Zamarginan kalean. Baina beste hizkuntza batzuk ere izan dira beste modu batean, frantsesa esaterako. Frantsesa zan Europako hizkuntza kultua. Gaurko ingelesa edo, Eta orduan, datu bezala bakarrik, begira, ze urtetan, ze goiz, ja hor, izurrite bat egon zan Gasteizen, agindu eman zuen kontzejuak, hainbat jende kanpora joateko, eta horien artean zeuden gramatika estudioak, eta hor jende gazteak eta joaten zirenara ikastera, eta horiek guztiak bota nahi zituzten, izurritearen beldurrez, eta ikusten dugu, lizentziatu frantses bat ere bazegoela Gasteizen. Baina, aurrera gogoaz, 18. mendean, baina hor ere ikusten dugu urte horretan, en contra la Diputación de la Provincia, Gorenekoarekin bildu zan, un excelente vino rancio, oso ondo, eran 4 caballeros considerables, harrera egitera atera zitzaizkionak, que estaban al frente de los asuntos del país, los convidé a cenar, hablaban francés. Horrek ere erakusten du. Bai. Eta Flandiarekin sekulako mugimendu ekonomikoa zegoen. Datu bat daukagu hemen. Florentina Hurtado de Mendoza. Hau zan Gaunako markesen alaba. Neska hau Flandrian jaio zan urte horretan. Gurasoak hil zitzaizkion, beste historian bat egongo da horren atzean, ze erabaki zuten 15 urterekin monja sartzea Madalena komentuan, gaur egungo Brigidak. Baina ez Brigidak orain dauden tokian, baizik eta zeuden tokian, hau da, katedral berriaren tokian. Eta sartu zuten, ekarri zuten, eta tuvo que aprender desde la cartilla por ser su lengua flamenca y no servir de nada lo que sabía. Han sortu, baina, familia bertokoa, eta esan egot, Flandrieraz ere, bazegoen mugimendua, bale. Harin,
Urundiru, zergaren auzia. Urundiru, hori daukazu idatzita, hau zen zerga bat Gasteiz inguruko nekazariek ordaindu behar ziotena Gasteizko kontzejuari. Bai, ala bai. Eta gustoko ez zuten ez normala den bezala, horregatik auzitan, ibili ziren luzaro. Liburu hori gozamena da, hor daukazuena. Kontua da, azken batean, behartuta zeudela, ekoizten zuten irina, eraman behar zuten Gasteizko kontzejuaren baskulara, eta hortxe pisatu, eta jakina, pisatzeagatik ordaindu. Gustatu zeinez. Bueno, hori da kontestua, eta orduan hor, sortu zan, auzia eta abar urte horretan, eta niri orain interesatzen zaidan zuei azaltzea da, hor agertzen direla lekuko batzuk, eta dira Gasteiz inguruko nekazariak. Bueno, hortxe daukazu eta, datu bezala, que lo sabe este testigo porque este es vascongado, sabe también romance castellano, elebidunak ziren batzuk. A ber, datuak hartuta, 23 guztira, guztiak gizonak. Claro, hori ja, gero ikusiko dugu. Eske, elebakartasuna, monolinguismoa, euskarazko monolinguismoa zegoen batez ere emakumeen artean. Emakume gehienak euskaldun elebakarrak ziren. Gizonen artean ja pixka bat denetik. Batek dio euskaldun hutsa dela, Martin de Gometxa, bilodakoa, esaten du, berak euskaraz baino ez dakiela. Bat, Sumeltzoko abadea, horrek dio erdaldun hutsa dela eta ez duela euskararik ulertzen. Nire ikuspuntutik guztiz distortzionantea da. Ez talako sinesgarria. Osea, Sumeltzun abade izateko euskaraz ere jakin behar zuen. Baina, sinetxiko diogu. Gainerakoak, 21, elebidunak. Gaztelaniaz ere bazekiten. Baina, 3 esaten dute, jakin beharrean ulertu egiten dutela. Eta bate gainera, entiende algo de castellano. Juan de Miñano, Urrunagakoa. Eta 6 lekuko, horietatik 6 lekuko abadeak dira. 5 elebidunak, eta gero erdaraz baino etzekiena. Orduan, izan nahi dut, nire ikuspuntutik hau lagin bezala jakiteko zein zan egoera linguistikoa oso mediatizatua dago. Batek daki zergatik aukeratu zituzten lekuko hauek eta abar. Nire ikuspuntutik, ikusten dugun, baina elebitasunik bazegoen orduan inguruko herrietan ere, bai, baina oso neurri apalean, esango nuke. Ez hemen agertzen den neurri handiago honetan. Ikusi dugun horretan oinarrituta berriki idatzi dute Iban Igartuak eta Emiliana Ramosek eta lehenagotik ere dabilen ideia edo hipotesia da erromantze autoktonorik Araban. Ikusten duzuenez, hau lehenengoz idatzi zuena Maria Teresa Etxenike izan zen urte horretan, en toda la zona vascohablante actual, horretan ados gaude denok, y anterior se ha hablado desde siempre el romance al lado de la lengua vasca, en mayor o menor grado. Hemen Euskal Herri osoa ari da, ez Arabaz bakarrik. Osea, esaten ari dena da, hemen Euskara eta gaztelania edo erromantzea egon dira elkarrekin bizitzen toki guztietan, gehiago gutxiago, betitik. Hau da, Euskal Herri hori, Euskalduna, hori ere izan da, gaztelania, ama hizkuntza bezala hitz egin den ingurua. Bai, grosso modo. Hortxe daukazu idatzita. Gero, Igartu eta Ramos, no solo para todo el País Vasco, sino también y especialmente para Álava, parece más que razonable pensar en un romance propio. Este romance autóctono se habría desarrollado y mantenido en el espacio de la Álava nuclear, hori da, lautada, ekialdea, como el occidente de la actual Álava, a las que no se les niega un romance propio, evidentemente. Osea, hor balpuesta inguruko gaubea gehiena, Arabako hegoalde horretan, hor latinetik romantzera pasatu ziren, hainbatetan behintzat eta abar.
Baina hemen esaten ari dena da, ez, baina kasu honetan Araba osoan. Eta horretarako esaten dute, erromanizazioa gertatu bazan, ezinbestez, horrek ekarriko zuen erromanizazio linguistikoa. Bueno, ez da beti horrela gertatu, esan nahi dut. Latina ere ondo errotuta egon zan, esaterako Panonian, gaurko Hungaria, gutxi gora bera, edo Germaniako hegoaldean, eta Afrikako iparraldean, edo Britainia inguruan, eta hoiei esaten zaie Romania submersa. Hau da, gero erromantzeak sortu zirenean, 6. mendearen inguru horretan, edo beste hizkuntza batzuen presioagatik erromantze hori etzan garatu, eta orduan etzan Romaniaren barruan geratu. Ulertzen da, bai. Eta orduan, orain arte, eta uste orokorra esango nukenik da, hemen antzera. Batzuen ustez, ez. Uste dut oso gaizki gabiltzala denbora aldetik, ez? Segi, bale. Bale, karo, horretarako orduan arrazoiak ematen dira, ez? Eta da, un buen número de las denominaciones rejan agertzen direnak, ez? Se crean a partir de antiguos antropónimos de tradición latina. Bale, bai, baina, hau nik diot, baina euskara ere, nik ala uste dut, beste batzuk uste dugun bezala, euskara eta latina ere elkarren ondoan egon ziren. Eta latina arruntaren ondoan. Euskara kontaktuan egon da latinarekin, ez da guztiz aparte egon. Orduan, izen horiek jatorri latinokoak euskararen barruan ere txertatu dira. Adibide bat hartzeagatik, orain Patxi Salaberriri hartzen diote zera hitza. Badira herriak, esateko Andoiu herria. Berak hori lotzen du Antonius izanarekin. Hor, TD trataera hori da euskarazkoa. Edo Gamiz, Camius, Camius dela izen batetik, baina, hasierako C hori G bihurtuta, ozenduta, hori ere euskararen eragina da. Esan nahi dut, antiguos antropónimos de tradición latina, baina eske hori erromantziaren esparruan zegoen, baina euskararen inguruan ere bai. Algunas destinaciones son claramente romances, Burgelu eta abar, eta Villafranca ere badago hemen Lautadan, baina hor daude beste momentu batzuk Erdi Aroan, populazio sistemak, erlatibizatu behar da asko. Eta azken batean, Ramosen zera da, dos debates íntimamente relacionados, el carácter patrimonial o importado de la variedad románica de este espacio, de Álava, y la hipótesis de la vasconización tardía. Hori bakizu, Euskalduntze Berantiarraren hipotesi horren arabera, hor nonbait 6. mendean edo, heldu zen euskara gaurko Bizkai Gipuzkoa Araba gehienera. Ordura arte hemen etzen euskaraz hitz egiten. Hori da hipotesi horrek dioena. Asko laburbilduta, eta nien naiz gainera horretan sartuko, enaiz horretara etorri. Baina uste dut hipotesiak segurtasun bihurtzeko, igual datu gehiago behar direla. Pasar de las hipótesis a las certezas. Eta kontua da, mendi horietan dokumentaziorik ez dago. Oso zaila da. Eta orduan kontua da, Euskalduntze Berantiarra, orduan 6. mendean hor nonbait erromantzeak ja sendotzen sortzen ari zirenean, orduan sartu bazan euskara, orduan sortzen ari zen bertoko erromantzearen gainera, pasatu zen euskara. Horregatik, lotzen dira.
nik hemen esateko, esan dudana, hipotesiak dira, proposamenak, eta ondo dago, eta beharrezkoa da, zientziarako, eta hipotesiak planteatu behar dira, eta dauzkagun datuetatik tirain behar da, eta hori guztiz osasuntsua da, eta beharrezkoa. Baina, nik hemen, hola, grosso modo esan dako horretan, bi eragozpen edo bi puntualizazio egingo nituzke, eta bat da, Araban erromantzea autoktonoa da hego-mendebaldean. Eta ja, rejatik agertzen dira hor, erromantzesko apelatibo garbiak direnak jatorriz. Esaterako, Acevedo, Pinedo, interpretazio handirik behar ez dutenak. Garbiak. Manzanos, Mimbredo, Salcedo, bai? Araban nuklearrean, hau da, Lautadan, Arabako ekialdean, nik hori bezain argirik ez dut ikusten. Erromantzeare hor egon bazan, hor ikusten dituguna dira apelatiboak, baina euskarazkoak. Aretxabaleta, Arriaga, Elorriaga, Lasarte eta abar. Eta gero batez ere, nabarmendu nahi dut, eta hortik joko dugu orain, eta da, Arabako eta berdin Nafarroako hiztun komunitatean dauzkagun datuengatik, eta zerbait ikusiko dugu orain, bilakaera, 10 minutu, bilakaera historiko-soziolinguistikoa izan da euskarazko elebakartasunetik, monolinguismo horretatik, elebitasunera. Euskara, gaztelania. Eta gero, hainbat tokitan, elebitasun horretatik, berriro monolinguismora pasa, baina gaztelaniazko monolinguismora. Eta ez euskara gaztelaniazko elebitasun horretatik euskarazko monolinguismora pasa. Zergatik diot hau? Datuak daude, horretako bai daude datuak, euskarazko monolinguismoa nagusi izan da sasoi historiko batzuetan. Eta horretarako datuak bai daude. Oso harin joango naiz. Ez dago, datu interesgarria. Urte horietan, Gurutzadako buldaren diru bilketa egin zen. Granada konkistatzeko dirua ere behar zen. Eta orduan, guri dagokigun esparru honetan, Araban ere, zin zen sistema. Sistema zen indulgentzia plenarioak eskaintzea, barkamen osoa, dirutxo baten truke. Eta dirutxo hori zen, Granadako konkistarako. Baina orduan hori jendea konbentzitzeko eta predikatu behar zen. Eta predikatu behar zen jendeak edo jende gehienak ulertzen zuen hizkuntzan. Eta horregatik dokumentori zimankazen dago, agertu da duela ez asko, eta Araba dago la parte del vascuence y lo que no es la parte del vascuence. En la parte del vascuence, eta hau zen ondorio praktiko hutsekin, esan bezala, dirua biltzeko predikatu behar zen. Orduan, ze hizkuntzatan predikatu behar da hemen, horregatik, la parte del vascuence. Horrek esan nahi du, inguru horretan, esaterako, ez jende guztia, baina jende gehiena monolinguea zala euskaraz. Eta parte del vascuence etzan horretan, hor ere denetik egongo zen, baina gehienak gaztelaniaz ere bazekiten. Ze inguru bat elebiduna bazan, ordan etzan halako esfortzurik egin behar, berdin predikatu zitekeen gaztelaniaz. Eta hor, Vitoria, Mendiola, Castillo, Aretxabaleta, aipatzen dira dokumentu horretan, herri horietan eta beste batzuetan predikatu zutela, bulda. Nafarroan antzera, beste bulda bat dago urte horretakoa, bai? Eta hori ere banatu zuten La Tierra Vascongada eta abar. Hemen bakarrik esango dut, saltoren bat egiteko, Raquel, demoratxo bat irabazten dugun, urrengoan duzue. Behar bada ezagutuko duzue, eta ez baduzue ezagutzen, eta interesa baduzue, gai hauetarako oso interesgarria. Del euskera al castellano, Peio Monteanorena. Ez dakite duela urte bete, 2 urte kaleratu du hainbat daturekin. Datu empiriko ekin ikusteko. Eta, karo, ze gertatzen da? Hango
Nafarroa erreinua eta estatu estruktura uki duela luzaroan. Eta orduan artxiboak bertan dauzkate eta gauza asko kontserbatu dira. Orduan ezin da mimetikoki hartu eta hango realitatea ona ekarria. Han bazan, hemen berdin. Ez, berdin ez, baina mundu paraleloak ziren. Badugu non begiratu. Bueno, hau ere ezaguna da, Arabako Batzar Nagusietan urte horretan nola, lortu nahi zuten obispadoa ekartzea Gasteizera, eta horretarako esaten dute que esta provincia toda ella está en comarca la mayor parte de lengua vascongada, eta en donde hay mayor necesidad para que su pastor sea presente. Hau da, esaten denean, que es de lengua vascongada, esan nahi du, euskeraz baino etzekien jende askok. Elebiduna bazan, ordan, predikua eta berdin-berdin hartu zezakeen gaztelaniaz. Ulertzen? Datu interesgarri bat, orain begira, ia saltu egiten dugu, iaia 18. mendera. Hor daukagu, hori da Brigiden zera, baina zarra. 1909 baino lehenagoko argazkia da. Maria Lorenza González de Durana. Arratzu Ubarrundiko Arroiabe herrian sortu zen urte horretan. Eta handik 25 urtekoa zenean sartu zen Gasteizko Madalena, orduko Madalena, oraingo Brigida komentuan. Baina, lo hizo en calidad de religiosa de fuera de coro o lega, hau da, praktikan. Beste monja guztien zerbitzura, neskame bezala, zegoen pertsona. Entre otras cosas, diru falta, nabarmen. Bai, arrak ordaindu behar ziran. Bueno, pero entre otras cosas, por la ignorancia de la lengua castellana. Arroiaben ja urte horretan emakumea da, ateatzen nahi naiz adibidetxoak. Hartu bestela Juan Madariagaren liburukotea, Euskaltzaindiak argitaratua duena. Dauden lekukotasunak, baina hemen esaterako hau, ni ustez hau ez da oso ezaguna. Por la ignorancia de la lengua castellana, eta kontuz, y no haber quien entendiese la vascongada, ahí va. Gasteizen ja urte horretan, bazegoen eta komentu batean, ez zuten euskararik ulertzen. Horrek emango luke inpresio bat, noraino zegoen erdaldunduta Gasteiz. Honek badu kontestu bat. Eta da, monja hauek, 2 urte lehenago iritsi ziren Gasteizera Valladolidetik. Zergatik, aurrekoak karmelitak ziren, joan zirelako, Logroñora, beste historia bat da. Baina hori izan kontua, euskeraz etzan egiten, ez, oiek tutik erez. Claro. Eta, datu bat, eta orain esan dugun, orduan ja Gasteizen, 17. mendearen bukaera honetan, ja gainbera nabarian egongo zan euskara. Bai. Baina, hala ere, badago eta kontestu horretan sartu behar dugu, hau, Gabon kantak. Egia esateko euskaraz erdi dagona bakarra da. Baina urte horretakoa. Burgosen inprimatu zen, orduan, oraindik ere, inprentarik ez zegoelako Gasteizen. Baina beste historia bat da. Eta, hemen, hau egin zen, Gasteizko unibertsitatearen, Eliza unibertsitatearen aginduz. Hor pentsa zazue, San Vicente, San Miguel, eta, 5 minutu. Bien, hau da, beraz, Gabonetan, Eliza hoietan, hau ere kantatzeko, Gabon kanta hau kantatzeko. Karo, hemen, zateako, zeharo, nola esango nuke, argazki diglosikoa dago. Hortaz ez dugu orain arte hitz egin, baina diglosia nabarmena da. Hizkuntza bakoitzak, elebidunak bai, baina
prestigiozko hizkuntza gaztelania zan, eta hori zan erabiltzen zana, bai, hainbat funtziotarako, eta bestea euskara zan, bueno, pues familia artean, lagun artean, eta abar. Hemen, ikusten duzue nola dagoen gaztelaniaz eta zeo zer tartekatuta euskeraz. Eta gainera esango nuke euskera agertzen dela pixka bat barregarri. Bai, hor duzu irakurtzeko. Baina horrek, bai esan nahi du, euskera egoera horretan zegoen, baina hain urrun ez zegoen Gasteizen bertan, oraindik zer hauek argitaratzen zirenean. Baina, bueno, nik uste dut aurreikusi daitekeela gutxi gora bera, hor nonbait 17. mendearen bukaera horretan, euskararen gainbera, harresi barruan. Harresiz kanpo, oraindik ere 18. mendean, hor prozesu bat egon zan, eta horren berri ematen digu, hau oso ezaguna da, Landazuriren lekokotasuna dago, ezta? Urte horretan argitaratu zan, eta, beraz, euskararen gainbera eta neurri handi batean galera 18. mendean zehar gertatu zen. La pérdida del vascuence en el presente siglo y de pocos años a esta parte, ha faltado ya su uso, pues testifican las personas de alguna edad haber sido corriente y frecuente su uso en hermandades en que hoy nada se habla. Datu polita ematen du, esaterako Langraiz edo Nanclares de Oca, bai? Hor ematen du datua eta gainera izen deiturekin esaten du. Pertsona bat, urte horretan 80 urte pasatxo zeuzkana, eta pertsona horrek Landazuriri esan zion eta jasota dauka, pertsonari umezenean euskaraz hitz egiten zala, Langraizen. Bai? Orduan hori izango ziren azken euskaldunak, baina oroitzapen hori zeukan, osea, bere ez dakinik, igual Aiton Amonen belaunaldikoek edo euskeraz egiten zutela. Bueno, se va extinguiendo el vascuence, pues los viejos hablan este idioma y sus hijos no lo entienden o saben de él algo más que nada. Eta, jarraitu liteke, baina gaur ez. Eta amaiera moduko ideia batzuk, Gasteiz sortu zenean euskara zen berezko hizkuntza, eta mendebaleko euskararen foku berritzailea izan zen Arabako lautadarekin batera. Hiribildu estatusak eta ondorengo bilakaera soziopolitikoak eta garapen ekonomikoak nabarmen bultzatu zuten gaztelaniaren erabilera. Erabilera eta zabalkundea eta gero pixkanaka hizkuntza ordezkatzea ere bai. Harresi barruan, 16. mendera arte elebitasuna nagusi, egoera diglosiko nabarian. Eta harresiz kanpo elebakartasuna nagusi, mende hoietan, eta hortik elebitasunera, eta 18. mendean zehar euskara nabarmen ahuldu eta desagertzen pizkanaka hasi arte. Bueno, hau da, kalzadorriarekin parkatu horrela ibili beharra, baina, orduan, ñabardura askotarako aukerarik ez da izan, bakarrik hori azpimarratu nahi dut hori. Gauzak, kontu hauetan ere, ez dira zuri-beltzak izaten. Bai? Eta, badira, marren artean egoten dira, bestelako tarteak eta abar. Ez dakit, zan nahi dudana, azken honekin da, baieztapen biribilak neurri batean egin daitezkela. Nire nahiz baieztapen biribilen aldeko. Baina, ideia bat emateko, eta beti ere jakinda, ari garela interpretazio bat egiten dauden datuekin. Edo gaurkoz dauden datuekin. Amaitu da. Eskerrik asko.